Oieldu egiten da asko zelaiak, baloia goteak belar naturalean duzelako ez dira, eta horre bizka bat neurria hartzen dira. Adi Joseba Llorente jautik eta zegoela atera duen Joseba Llorente. Ezen ez zetik esango nik, xaiteto buru zutitutako baloia, bere zaugarrietako bat erakutsi du, borroka leia eta ondoren, etzen jautik eta xamurra, baina hotxe da, urteak eta gero etorri da, eta bere estrinaldian esango nik egola, realan behar den hori hotxe da, errepikapenean borroka hori, gorputzarekin lan edarra egiten duen, atzen jautik eta atera duen, atezaina pikin bat aurrera duta, nakaso egon behar duen lekuan. Bai, azkenean ikusi atezaina egon behar duen lekuan hor dagoela, sai aberse hortian zeboloi ateratzen zen. Ni gustatzen dut ustegabean harrapatzen duela zeratikan dena bezala ez genuela uste hortikan eta hortiketa bat aterako zuenik. Baina kolaratzea llebatu hori dauka, ez? Gauzak saia duenean eta inok ez duenean uste, ba, hortiketa bat ateratzen du. Zidua ongi behiratu Joseba Llorentzarentza derdirak eta Borja Bigirarentza izango da, bakarri giratuko da, kontrola eta atzetik etorrita. Gola, baloia, saretara. Lasaitasun ikeragarria, behintzat Pako Sutilen, gola, bigarrena, ongi dago berriek golak egitea. Jokaldia azkarra izan da hor, Gorka Iuskondo gola berreskuratu duen, nola ikusi duen. Joseba Llorentzarentza eta ongi erdirak eta Borja Bilera gor, berak ere bazuen eukera, baina ez, atzetik zetorkion. Pako Sutil eta honi gutzi dio, baloia, saretara bidaltzen zen, bi eta huts, hogeta laugarren minutuen. Jokaldia osoa izan da ona, oso ona. Falta atera dute, Elgoi Barkoek, falta arriskutsua gaina ere inguruan, urruntzen dute, usten dute, erabeiak urruzten duela, hor leia bate onda. Mikel Aramoro. Eneko Izmendi, edarki, sakonean, Carlos Martínez eta lehenengo kitu animano lagirretxeri, eta ez du barkatu zuen indarra bigarrena, bigarren zatiko. Amairu garren minutuan oso ongi antolatutako jokaldia bere. Jokaldia beti bezala jokalari on batetik hasten da, lehenengo pasea ona denean hortikan horreko gozak errazaldi izaten dira, ez? Mikel Aramburu sakon zofe jokatzen du Izmendirekin, Izmendirik garbi ikusten du egalean jokalari bat bakarrik ateratzei joala, eta ateratzen da handik Carlos Martínez, eta gero berak ondo, berak ere ikusten du nola irretxe bakarri atorela atea aurrera, eta berari pinik eman horren esan dira. Ona da Realaren txar, momentuz, hiru gol,